Igandea beteko dira 2 urte, Amaia Egaña Barakaldarrak bere buruaz beste egin zuenetik. Horrela gaur gizakatea egin dute. Oraindik jendea etxegabetzen segitzen dutela salatu eta egoera horretan dauden familientzat diru laguntza handiagoak eskatzeko. Odei Esnaola. Ia 2 urte igaro dira, David, egoerak berdin jarraitzen du? Bai, berdin. Azkenean datuak hori esaten dituzte. Familia bat desalojatuko dute, hemen Barakaldon justo gaur. Nahi duguna salatu da, gaur egun kaleratzeek jarraitzen dutela, kapitalak jarraitzen duela erasotzen gure eskualdea, ezkerraldea, eta ezkerraldea dela Bizkaiko eskualderik kaltetuena, ez? Bankuek azkenean bai, bere interesa, batzuetan jendearekin bai negoziatzen dute, baina beste batzuetan interesik ez badau, edo borroka ez baldin badau, ez du ez egin. Horregatik guk esaten dugu jendeari bai borrakatu behar du bere etxe bizitzaren alde. Ezin dugu ja egunero, osea, desjabetze guztiak bete edo araiun, baina hau eguneroko hogia daukagu. Nik uste dut aldatu dela mentalitatea. Nik uste dut lehen jendeak isiltasunean geratzen zen, jakiten zuenean etxetik botako zutena, bankuak, baina nik uste dut orain gero eta gehiago. Eta irtenbideak dire laguntza sozialak. Badaude, orain eta duela 2 urte ere, Amaiaren kasuaren gertatu zinenean, badaude. Baina ere irtenbide horiek eta diru horiek murrizketen ari dira. Baina da kaos bat betiko entzat, ez? Hau da, pobre entzat eta langile entzat. Besteok ondo goreta daukate bizkarrak, ez? Gehienek ez dute nahi salatzea medioen aurrean, baina guk badakigu gertatzen dena eta horrezagatik salatu egiten dugu bankuen aurrean. Datozen hilabeteetan beste 57 etxegabetze aurrera eramatea espero da, eta datorren urterako ere aurre ikuspenak ez dira onak, 154 kasuk irekita jarraitzen bai dute.